bir liburu ki ya wena orkestra elteko, bueno, nik aipatuko dut, zeinek idatzi dituen gutunak, zein idatzi zuen gutunak, eta nori idatzi dizkio, ez da? Jan behar du, egileak, gutunen egilea, Ignacio Vergara delako goizutara zela, ez da? Goizutuko artxiboen arabera, han jaio zen, 1942an, eta 1800 eta 1900an hiltzen. Idatzi zituen, goizuetara zen, han bizi izan zen, eta hainbat tokitan lan egin zuen. Bereziki bi burdinoletan, alde batetik, lehenbizi Arranbiriko burdinolan, eta gero Elamako, Artikutzako burdinolan egin zuen lan. Hortik bidaltzen zizkion, bertako kontuak emanez, Minondo nagusiari, ez da? Juan Bautista Minondo nagusiari. Eta zer bidaltzen zizkion? Pues, bueno, laneko kontuak bidaltzen zituen, ez? Zeinek egiten zuen, zenbat lan, non egiten zuen, zenbat karga eramaten zituen, pues, gauza bat eta beste, ez? Edo zenbat janari gastatzen zen, zenbat edari, eta horrelakoak, ez? Azken finean, kontabilitate kontuak dira. Noizko gutunak dira, ba, 1700 eta 1877tik hasi eta 1811 arteko gutunak dira. Guztira 768 gutun. Jagehienak, euskaraz eta erdaraz ez badituzte, ez bat zer zifrak dira, erdaraz datozkigunak, edo datozenak. Ignacio Vergararen gutunak esan bezala bi liburutan bildua dira, lehenbizikoa edizio egiten da eta bigarrenean hizkuntza azterketa. Edizioan lehenbizi Andres Iñigoren hitzaurrea heldu da eta gero Ignacio Vergararen bizitzaren eta familiaren inguruko kontuak. Gero 378 gutunen azterketa heldu da. Eta hor ukitzen du hasiera batean grafia, ez? Grafia kontuak oso garrantzizko dira gero gauza behar bezala ulertzeko. 2300 oinarri edo daude gehixeago, eta bueno, horrek uste dugu laguntzen duela gauzak ongi ulertzen. Eta gero bigarren liburuan hizkuntza azterketa egiten dugu eta hor gutunetako hizkera edo aztertzen dugu, ezta? Lehenbizi izen morfologia lantzen dugu, gero aditz morfologia, aditz kontuak, joskerare lantzen dugu, ez dugu teorizaziorik egiten, baina hori lantzen dugu eta adibideak ematen, gutunetarik ere ateriak denak, eta gero onomastika kontuak, ze hor izenek garrantzi handia daukate gutunetan. Kontabilitate kontuak dira eta orduan esan behar da idatziz nork zer lan eta non egin duen, eta hori hortarako izen bereziak ez oso oso importanteak dira. Eta gero hiztegia heldu da. Gutunetan agertzen diren hitzen zerrenda, zera adibide askorekin, kategoria ematen dugu eta gero behar denean definizio ere bai. Oso hitz arrunta baldin bada ez, baina zer hori berezia baldin badu, hori ematen dugu. Eta gero egiten dugu Ignacio Vergararen hizkeraren edo hiztegiaren eta Jose Ramón Minondoren, hau da aurreko liburutako gilaren hiztegien arteko alderaketa. Eta bueno, gero referentziak eta bibliografia eta gauza horiek heldu dira eta bueno, bada beste bi atal badira garrantzizkoak, hortaz Iker mintzatuko da, ez da? Itzurrek gera lantzen dugu eta gero hizkuntza ukipena ere bai. Gauza hauetan euskara eta erdara agertzen baitira eta garrantzizkoa da bien arteko erlazio. Ba, nik Ignacio Vergarak egiten duen hizkuntzaren erabilera hitz egin dut tarte batez. Nik uste Ignacio Vergararen gutunak oso korpus aproposa direla euskararen historia eta euskara garai hartan nola erabiltzen zen aztertzeko. Zer, bueno, gutun bildu bada, gutunak aproposak izaten dira horrelakoetarako, zeren euskarazko, ahozko euskaraztik hurbil gelditzen dira, eta horrek bat pixkat erakusten digu garai horretan nola hitz egiten zen. Ez. Gainera, gutun elebidunak dira eta nahiko korpus handia da. Bai, ordan, bueno, horrek laguntzen digu pixkat ikusten ere, garai hartan, egoera horretan gaztelaniak ze pisua zeukan, eta nola erabiltzen zen, nolako egoera diglosikoa zegoen eta bar, eta bar. Ez gainera,
nahiko testu mota bereziak dira, zen kontabilitate hizkera erabiltzen da, eta horrelakoak ba, gutxi dira euskararen historian lekukotuta daudenak ez batez ere, baina mende pare bat lehenagoko. Eta, bueno, batez ere interesgarri irutu zaigu itzurrenkerari begiratzea alde batetik, zeren, bueno, ba, horri buruz ere gauza asko idatze dire euskararen munduan, ez, eta adibidez zalantzan jarri da, ba, zein den aditzaren ohiko tokia ohiko perpausetan deklaratiboetan eta bat, ez. Eta, bueno, ba, azterketa honek erakusten digu, testu inguru neutroetan Ignazio Bergarak gaur egun euskaran bezala aditza bukaeran paratzen duela. Ez dago horrek zalantzak argitzen laguntzen digu. Baina jakina, esan bezala, ahozko euskaratik hurbil dagoen hizkuntza da, eta orduan ikusten dugu aldakortasun handia dagoela. Batzutan, ba, Ignaziok bere kontakizun bizi gehiago eman nahi die, eta orduan, ba, aditza hasieran paratzen du, egin dut hau, eta gero gertatu da, eta bar. Eta horrela idazten du. Eta gero beste alde batetik, interesgarri iruditu zaigu ere, euskararen eta gaztelanian arteko jokabidea ikustea, esan bezala gutun elebidunak dira, baina ekina, ez gutun batzuk bakarrik euskaraz daude euskara hutsean, beste batzuk gaztelani hutsean, baina asko nahasketa dira, bai, neurri handiagoan edo txikiagoan. Eta, bueno, ba, alde horretatik behiratu dugu nolako eraginak izan diren, gaztelanianak euskaran, euskararenak gaztelanian, ikusi dugu bi aldetatik dagoela nahasketa, oso interesgarria da ikustea euskarazko arau gramatikal batzuk Ignaziok gaztelaniara eramaten dituela eta alderantziz, baina batez ere euskaratik gaztelaniara. Eta bueno, horrek pentsatzen ematen digu, jakin ezin dugu seguru egon, baina ba, bere testu inguruan euskara zela nagusi, pentsa genezaken moduan, baina gaztelaniak ere ba, badu bere presentzia ez. Eta bueno, esan nahiko nuke ere ba, hori ez dela Ignazioren berezitasuna, Jose Ramon Minondoren gutunetan ere antzeko kontuak aurkitu ditugu, eta agian garrantzitsuena dena Ola Jaunak, Juan Bautista Minondok ba, antzeko kontu batzuk ere egiten ditu. Eta bueno, ba, alde horretatik oraindik ere goza asko begira daitezke, eta oso interesgarria izan daiteke azterketa, hizkuntzaren azterketa.